Orain amets egiten du adorea izan zuela eta gizona alboan jesartzen zaiola. Izilik irauten dutela megafonoek Bilborako bidaiariei azken deia eginez, beren izenak errepikatzen dituztelarik eta hegazkina beroriek gabe zeruratzen dela ikusten. Imaginatzen ezena, Martini zuzenduz, ez alzaitu inspiratzen horrek, esango balio bezala, nahigabearen aierua. Ez zuen izan orain soberan lukeen adorea. Zentsuna inpusatu zitzaion tamalez, lerroan jarri zen, aspaldian egin gabe bezala otoitz eginez bi onlekuak elkarren ondoan egoki zitezen. Ez du halako suerterik izan ordea, bera jesarri da lehenik, gizona sarreran geratu baitzen edo geldiarezi baitzuten, ez daki ziur zergatik. Bere motxila poltzekin zerikusia zuen zer edo zerengatik ziur asko, eta korridorean aurrera ikusi duenean, trabezka poltsa bat aurrean bestea atzean, dakartzala kabitzen ez direlako. Begiradek topo egin dute, irribarrea luzatu dio gizonak, atsegintasunez. Kokotza arrotuz dio salgiza eta berak bere irribarre egin dio natural azaldu nahian. Baina ausarkeriaz apurtxo bat lotxatuta, eta kasik bere parera iritsitakoan, bizpairu lerro lehenago, poltsetako bat, aldakaren kontra aurrean dakarrena, espero zitekenez, lehertu eta 10 edo 12 liburu edo gehiago erori zaizkio zolara.